Gaur Venezuela Aurrera Plataforma osatzen dugun eragileak bildu gara hemen, Bolibarren omenez monolitoren aurrean. Zabaltzeko laua izetara, martxoaren lauan, Bolibarren herri txikia baina indartsua eta simbolikoan egingo dugun eh, ekitaldi eta egun internazionalista. Zali egido este enklabe por la simbologia de, del lugar y por también por el apoyo que las personas que, que viven allá e, eh, dan al pueblo venezolano. Hemen Euskal Herritik berrestu nahi dugu e, eh, iraultza bolibartarrarekin mantenduko garela, bai une gogorrean, bai une lazaian, ze kojunturak ezin du eh, gure elkartasuna baldintzatu. Para expresar que seguimos apoyando la revolución bolivariana, Eh, A pesar de toda la injerencia neocolonialista que está sufriendo, apoya al pueblo venezolano. Marchoaren lauan, elkartuko el gara, goora, dugu Hugo Chávez en figura. Aprovechando también el quinto aniversario de la muerte física de, de Chávez, pues queremos también hacer este acto conmemorativo. Eta berriro esango dugu Venezuela urrera, tinko mantenduko garela eta ez direla pasako.